duela urte terdi ikusi gendun kanpoko piztina basoa ura galtzen zula eta bueno, aktuazio bat egin behar zela garbi daukeu. Irailean hasi ginen lanketa hori egiten enpresa batekin eta hor enpresak zehaztu gaitu nola egin. Orduan, 2 botetan egingo da lan hori, lehenengo botea astelehen bertan esan duten bezala hasi izan, grieta batzuk konponduko dituzte eta horrela ur galera hori ekidingo dugu. Eta paraleloki hasiko gea ja lanen, plegu katatzeko proiektua egin eta 2026ko irailean piztina integralki berritzeko. Piztina txikia haundian integratu, han piztina txikia dagoen eremuan belardi gehiago da eta eguzki hartzeko edo egoteko hori irabaziko dugu eta egingo duguna baita ere ur volumen gehiago erabili piztinan. Zertio, baso berdinean sakonera gutxiago edukiko du. Hala eta guztiz ere, igeri egiteko ere posible izango da, 50 metroak izango ditu piztina, 3-4 kale utziko ditugu, behar danen, entrenatzeko, oain arte bezala, 2 kale izan dituzten bezala, hori eukitzeko. Kanpoko piztinaz gain, barruko piztina eta barruko aldagelak berritzeko asmoa dugu. Dakizuen bezala lehenengo fase batean, 2018-2020 gimnasio berria eta jarduera gelak egin zidan, eta orain hau egiteko prest gaude, baina erronka potola da. Erronka potolo hau aurrera eramateko, herriko beste eragileekin, ardura duten beste eragileekin hartu emanetan gaude. Etorkizunari begira, lanean jarraitzen dugu Ordiziak behar dituen instalakuntzak edukitzeko.